badire urte batzuk berdintasunerako gunean parte hartzen dugula eta aurten gure saietik hauteskunde prozesuak ere bideratzen dira. Eta aurten emakumeen eta gizonen parte hartze soziopolitikoa erabaki dugu aztertzea eta horri buruzko analisi txostena egitea. Horretarako sortu dugu lantalde potente bat, EHU-rekin batera, EHU-ko unibertsitateko irakasle batekin ari gara, Arantza Camposekin. Orduan txostena argitaratuko dugu, bai, gure webunean eta baita paperean ere. Eta orduan jardunaldi aurkezpena izango da azaroren 29an. Eta Eusko Legebiltzarrean arituko gara. Horretarako, bueno, Virginia Ibáñez, Eusko Legebiltzarrekoa da bera. Eso es, y bueno, pues estamos trabajando conjuntamente en este proyecto.